Nietzako sekulako orea da, orea, kasu honetan posa ere bai, eta baina orea handia, hemen egotea Sormena inauguratzen, hain zuzen ere, sinisten dudalako oraindik, olako etekin ikusezinetan edo. Duela 20 urte esan existitzen Sormene, duela 20 urteetara nuen Konemara, gure bihotzetan hemen daukadana, eta ezin izan nuen Galdakon aurkeztu liburua, ez? Aurkeztu zan Donostin, gero Euskal Herriko hiriburu guztietan, eta hainbat herritan, inguruko herrietan ere bai, herripilo baten, baina Galdakon esan egon modurik aurkezteko. Orain ikusten da, aldatu egin dira gauza asko 20 urtetan, udalaren ikuspuntutik ere, badago beste sentsibilitate bat ikusten danez, eta nik eskartu baino ezin dute egin honelako ekimen bat aurrera atara izana. Literatura, musika, bertsolaritza, dantza, antzerkia, arte plastikoak, kulturaren sormen arloko proiektuentzako plaza izango da Sormene. Galdakon egingo da 7 egunez, astelehenetik igandera, abenduaren 14an hasita eta 20 bitartean. Galdakako udalak sustatutako plaza da Sormene. Galdakaoko herriak, Galdakaoko euskarak eta kulturak, plaza zabal eta eder bat behar dute. Bertoko sortzaileak eta Euskal Herri osokoak bildu daitezen elkarrekin, berbetan, jardun dezaten elkarren artean, sorkuntza proiektuak partekatu ditzaten. Sorkuntzen Galdakaoko plaza izango da Sormene. Sormene, sorkuntzen Galdakaoko plaza berri hau, Euskal Herriko beste kultur plaza guztiekin kooperatzera dator. Euskal jendarteak euskararen eta kulturaren alde egiten duen lan kolektibo handi honetan, Sormenek ere baliabide garrantzitsuak eskaini nahi ditu. Galdakaoko herritarrentzat, bai, baina baita ere Euskal Herritar guztientzat. Eta arreta berezia jarri nahi dugu gainera emakume sortzaileengan. Gure ideia pixka bat zen plaza edo bilgune bat irudikatzea, hain zuzen, espresio eta adierazpen artistiko ezberdinak biltzen dituen plaza bat. Eta horretarako ikusi duzuen bezala, baliatu gara komikietan erabiltzen diren bumbuilo edo bokadillo ez. Honekin gure asmoa zen batez ere indartzea bai adierazpena, espresioa, komunikazioa eta transmisioaren ideiak. Zein da Euskal Kulturgintzaren erronka nagusia? Euskal Kulturgintzaren erronka nagusia gaur egun da kulturzaleak sortzea. Guk ez daukagu kulturzale nahikorik Euskal Herrian, kulturgintzaren ekosistema osasuntzu mantentzeko. Ez daukagu nahikorik. 2 plaza eukiko ditugu, bat izango da hau, Torrezabal Kulturretxea, eta beste izango da telematikoa. Dena emango dugulako zuzenean, edozein gailutatik jarraitzeko moduan. Salbu eta ikastetxei eskainiko dizkiegun hitzaldi, tailer. Goizean, 14tik 18ra, goizetan 5 kultur disiplina ezberdinetako sortzaileek esplikatuko diete ikasle horiei zein den beraien sormen lana. Arratsaldeetarako eskaintzan egongo dena da, arrastiro egongo da, disiplina ezberdin bateko sormen lan bat, hoiek emango ditugu telematikoki denak, eta hemen ere publikoa, baldin badaukagu aukera publikoa hartzeko, publikoa ere egongo da. Asteburuan ostera eukiko duguna izango da, lehen esan duen bezala Edurnek oso importantea da plazak, Euskal Herriko plazek elkarrekin lan egitea, guretzat, elkar osatzea, eta orduan ahotsenearekin batera, hemen egongo dira 2020ko hainbat disko eta libururen aurkezpenak. Lekua galtzen ari gara, euskarazko kulturgintzan ari garenok, eta horrelako plazak eukitzea, kristona arnasa da.